Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri maiatzaren 3ko saiora. Gaurkoan kolaboratzaile baten presentzia izango dugu. Iratxe kontsumitzaile elkartetik Mikel Bezunartea izango dugu gurekin eta zeri buruz arituko da? Bi kontuen gainean. Hasteko etxe bat saltzerakoan sortu daite zer hartu behar dugun kontutan, hori egiterakoan modu ezberdinak bai daude salerosketa hori gauzatzeko agentziaren bitartez edo gure kabuz, eta ez da horretara bakarrik mugatzen gaia. Gero kontatuko digu Mikelek. Ez bakarrik hori, baizik eta ere dentistekin izan ahal ditugun arazoen aurrean nola jokatu dezakegun, zenolako reklamazioak egiteko eskubideak ditugun ere azalduko digu. Hori elkarrizketen tartean, programaren bigarren zatian. Aurretik beti egiten dugun moduan agenda efemerideak eta Iruñerriko albisteak eta egunkarietako azarak izango ditugu, eta gaurkoan saioari bukaera emateko artearen ibilbidea atalarekin egingo dugu. Zehazki maiatzaren 12 arte Zitadelan Iruñean ikusgai egongo den street art ekimen batekin, naturarti buruz ari naiz. Iruñerriko ikasleriak egindako obrak dira, jasangarritasunaren alde, gero ikusiko duzue. Orain has gaitezen. Hemeretzigarren mendera joko dugu lehendabizi. 1814an Napoleon militar eta gobernatzailea Elba Irlara edo Uhartera erbesteratu zuten. Bestalde 1941 urtean Zornotzako Xabier Amuriza bertsolaria eta idazlea, besteak beste, politikaria eta kazetaria ere bai da, jaio egin zen. Goazen maiatzaren 3ko titularrekin edo lerroburuekin. Atzo amestu nuen uztailaren 6 egunarekin izenburua daraman kartelak iragarriko ditu 2019 urteko Sanferminak. Edurne eta Inda Balda da autorea. Obra edo lana bozkatuena izan da. Boto emaileei dagokienez gainera, aurten parte hartzaile kopuruak errekorra hautsi du. Aurrekontu aldaketarako 9,7 milioiko inbertsioko proposamena eginda. Ildo nagusiak auzoetarako plana, etxebizitza, mugikortasuna eta zuzkidura publikoak dira. Aukeratu ongi zure helmuga ekimena, hau da, gidatzerakoan alkoholaren eta drogen kontsumoaren aurkako sentsibilizazio ekimena martxan da. Nola gauzatuko da? Iruñean eta Tuteran edukiontzi bat ipiniko da entzumen esperientzia baten bitartez, hiritarrak edo gizartea kontzientziatzeko. Atzo maiatzak 2 eskola jazarpenaren kontrako munduko egunean hezkuntzak horrelako jokaerekin bukatzeko duen konpromesua mahaigaineratu egin zuen. Sentsibilizazioa eta prebentzioa ezinbestekoak direla ere nabarmendu zuen. Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuaren erreskate taldea hilabete honetan hasiko da lanean. Zaporeak taldeak ekitaldia prestatu du maiatzaren 12rako. Besta giroa eta elkartasuna batu egingo dira. 5.000 pintxo banatuko dira San Francisco plazan errefuxiatuak laguntzeko. Goazen egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hau ipini dute. N121aren 3. bideak aurreratzeko kontrako norabidea inbaditzea debekatuko du. Azaleko argazkiak Iruñeko Pio 12 etorbidea erakusten du. Hainbat oinezkoek asfaltatutako galtzada zapaltzen dute. Ondoan kotxe asko ilaran ageri dira. Izenburu hau paratu dute. Auto ilarak Pio 12ra itzultzen dira. Diario de Notiziasen titular hau nabarmentzen da. Orain dela 20 urte Nafar herriaren batasunak UPNek bete ez zituen promesekin hasi du Esparzak aurre kanpaina.
Azaleko argazkian Itziar Gomez, Joseba Siron eta Patrizia Perales ageri dira 9,7 milioi Iruñeko auzoentzat izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Jordi Kuixaten abokatua den Benet Saleiasen hitzak jarri dituzte. Hauteskunde borrokak mobilizazio sozialari muskulua atera dio. Azaleko argazkian, La Habanan Kubako iraultza defendatzen dituzten hainbat pertsona ageri dira. Alboan titular hau dago: Trumpek Kuba estutzen duen azkeneko aldia. Komunikabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian topatu dezakeguna. Goian iskin batean bizigiro atalean, Gasteizko teilatuek hiri guztiaren energia asetzeko gaitasuna lukete eguzki panelak jarrita. Horren azpian, lerroburu nagusian, desegite baten kronika xehea, urratsez urrats izenburua daraman albistea. Bekaldean gainontzeko edukiak. Agenda atalean, EITBek ez du jokoari eta apustuei buruzko iragarkirik emango. Horren azpian, Zipre asaldatu duen hilketa sorta izenburua daraman berria. Azpian Mertxe Aizpurua EH Bilduko diputatua kongresuan denaren esaldi bat aurkitu dezakegu. Olatua handituko da, orain lortutako emaitzen arabera EH Bildu alkatetza asko izango ditu. Ondoan, kulturari dagokionez, literaturia, letraminduen maskara guztiak plazara. Ekonomia arloan, Abra izena utzi eta Euskadiko upategien elkartea bihurtzeko asmoari eusten diote Arabako ekoizleek. Eta amaitzeko Euskal Herria atalean, ibilgailuen azterketa egiteko 4 zentro gehiago sortu eta beste 2 handituko ditu Jaurlaritzak. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Lehendabiziko berriak hau dio, irakasleek jasaten dituzten erasoen aurrean neurriak hartzeko eskatuz sinadura bilketa egin du APS sindikatuak. Ondoan beste 2 albiste, Iruñeko udalak 9,7 milioi euro bideratuko ditu auzoetarako, mugikortasunerako, etxebizitzak eraberritzako eta azpiegiturak hobetzeko. Jarraitu dezagun Iruña herriko agendarekin. Nafarra Oineza jaia aspaldi ez dela egun bakar batera mugatzen. Artea Oinez erakusketa ibiltaria urtero eskaintzen da. Maiatzaren 12 arte kondestablek hartuko du. Bertan arte mota ezberdinak aurkitu daitezke. Bideo sorkuntza, eskultura, pintura, profil anitzetako artisten lana. Hasi berriak diren sortzaileetatik, aski ezaguna den Nestor Basterretxearaino. Maiatzaren 18 arte beste erakusketa bat ikusi daiteke kasu honetan Zitadelan. Street Art proiektua da, Inside Out izenburua daramana, nazioarteko proiektua da, eta Iruñearen txanda izan da aurtengoa. 6 elkarteak eta Iturrama BHIk antolatuta, arte garaikidearen alde eta Iruñe herriko edo Iruñeko aniztasuna erakusteko asmoa du ekimenak. Gaur eta igandera arte, pasaden asteartetik hasita, Txantrea auzoko jaiak ospatzen ari dira. Bestak beraz, egitaragua edo programazioa zabala da, publiko guztiek dute Zeru lainotsu edo oso lainotsu egongo da, euri txiki egingo du zenbait tokitan ertaina, bereziki egunaren lehen partean. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da egunean zehar, temperaturan aldaketarik ez edo pixka bat jaitsiko da. Larunbatean zeruan lainotsu egongo da, euri txiki egin dezake egun amaieran. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira.
Iruin herriko albisteen txanda, az gaitezen lehendabizi Atarrabiako berriekin. Amorruaren kontrako txertoa txakurrei jartzeko kanpaina abian edo martxan da. Itzordua Atarrabian maiatzaren 25ean izango da goizeko 10:00 eguerdiko ordu 1:00 arte. Landazabal industrialdeko udal biltegian, zehatz-mehatz Arrasate okindegiaren atzekaldean. Eraman beharrekoa kontsultatzeko eta informazio edo xehetasun gehiagorako udal webgunera jo daiteke. Honen harira Atarrabiak animaliak izateko ordenantza onartu egin du behin betiko. Atzo izan zen. Udala txakurrendako 4 aisialdi eremu zabaltzen ari da momentu honetan, udala eta egokitzen. Ordenantza iazko azaroan onartu zen, baina zigorren atala moldatu edo egokitu behar du ekainetik aurrera animaliak izateko legea indarrean sartuko bai da. Atzo esan bezala adostu zen lege hau. Atarrabiak 1000 txakur inguru ditu erroldan sartutak. Aferaz edo gaiaz kontuaz aldatuko dugu zeharo. Sare sozialak indarkeria eraberriak eta nerabeekin aisialdian eta denbora librean esku hartze baliabideen inguruko ikastaroa eskainiko da. Atarrabian doakoa izango da eta gaztelekuan burutuko da maiatzaren 14an eta 16an. Gainera, aipatu beharra dago Julen Linazasoro gure kolaboratzailea dena han izango dela. Izen ematepea irekita dago maiatzaren 7 arte eta gaztelekura deituz edo bere posta elektronikora idatziz burutu daiteke. Gai gehiago, Eguesioar eta Uarterekin batera Atarrabiak antolatutako 3 dantz deritzon jaialdiaren barne 4. txapelketa edo lehiaketa koreografikoa egingo da. 2 sari eskainiko dira, bat 1000 eurokoa eta beste bat 500 eurokoa. Azkenengo honetarako, bigarren sari honetarako 500 eurokoa dena publikoak hautatuko du irabazlea. Izen ematepea maiatzaren 20an itxiko da eta oinarriak eskaera horria eta bestelako informazioa Atarrabiako udalaren web orrian zintzilikatu egin dira, beraz, ara jo dezakete interesatuek. Maiatzatik ekainera pasako gara. Ekainaren batean antzinako azoka hartuko du Atarrabiako kale nagusiak. Egitarauan edo programazioan eguerdiko 12etan hasiko direla, jarduerak hasiko direla, ipintzen du. Lantegiak, musika eta jolasak hartzen ditu bere baitan aipatutako egitarau honek. Amaitzeko, kontribuzioa eta zerga bateratua borondatez ordaintzeko epea ekainaren 20an akituko da. Informazio guztia, xehetasunak Atarrabiako udalaren web orrian. Egin dezagun aurrera, zizurren txanda. Bestak iragarriko dituen kartela aukeratzeko txapelketa deitu eginda. 18 urtetik gorako pertsonek hartu dezakete parte. Teknikari dagokionez, librea da eta epea ekainaren 14an akituko da. Formatuari dagozkion xehetasunak, eraman beharreko testua edo ipini beharrekoa eta bestelako informazioa Zizur Nagusiko web orrian kontsultatu daiteke. Hori baino lehen, datorren astean maiatzaren 8an zehazki, arratsaldeko 6etan kulturetxean, Zizur Nagusiko adingabekoen guraso kontziliazio beharrak eta zaintzen kudeaketaren diagnostikoaren emaitzaren aurkezpena burutu egingo da, esan bezala datorren astean. Ludo haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da behar dutenentzat. Maiatzan ere, baina kasu honetan maiatzaren 28an, agenda 21aren gaineko foro irekia burutu egingo da Zizurren. Zizur Nagusia proiektua eguneratzeko prozesuan da eta orain hiritarrek aukera dute bertan parte hartzeko. Helburua edo xedea Zizur Nagusia jasangarriagoa eta sozialagoa parte hartzaileagoa bihurtzea da. Bukatzeko goazen Iruñeko berriekin. Atzo goizeko 5etan Mutiloan sutea izan zen. Panasa nabearen labeen zonaldean. Kalte materialak utzi zituen suteak eta ogi ekoizpen eta banaketan eragina izan zuen. Elikagaia espero zuten Iruñerriko okindegi eta kafetegiek nabaritu egin zuten. Elikagaia ogia.
Enpresa eskariari erantzuten ahalegindu egin zen enpresa Mendillorri duen egoitzatik. Erlojupeko jarduera izan zen gaur normaltasunera itzuli ahal izateko. Suteak ez zuen zauriturik utzi, baina gaueko langileek lokalatik enpresatik irten behar izan ziren nabetik. Egin dezagun aurrera Iruñeko albisteekin jarraituz. Maiatzaren 6tik maiatzaren 18ra arte, Juslarrotxa eta Sanduzelaiko zibiboxetan txalaroa ospatu egingo da, edizio berria. Honen barne txalaparta protagonista izango duten sorkuntza espazioak eta musika ikuskizunak eskaini egingo dira. Ziklo hau txalaroa datorren astelenean hasiko da maiatzaren 6an esan bezala pertsona helduendako txalaparta ikastaro batekin. Ikastaro honetan apuntatzeko presentzialki egin daiteke Zibibok sarean, ara joz, pamplonaskultura.es webgunean sartuz edo 010 edo 948 zenbakietara deituz. Maiatzan ere, baina maiatzaren 12an, igandearekin, Zaporeak elkarteak ekitaldi gastronomiko eta solidarioa eskaini egingo du errefuxiatuei laguntzeko. Iruñean izango da. Kosk izenburupean eta Iruñeko 40 taberna eta 20 enpresen parte hartzearekin, 5.000 pintxo baino gehiago banatuko dira San Francisco plazan kokatuko diren 30 postuen bitartez, goizeko 11:00 aurrera. Lortutako dirua Grezian dauden migratzaile eta errefuxiatuak laguntzeko erabiliko da edo bideratu egingo da. Elkartasunezko besta hau gauzatuko den 5. urtea izango da eta aurrekoak arrakastatsuak izan dira. Iruñ herrialde batera utziz, Nafarroari dagokionez, bihar Almadiaren eguna ospatuko da. Pirinioetan diru sarrera nagusia basoen ustiapena izan da. Ibai egurra eramateko garraioa zen. Korronteek egin zuten posible Ebroko ur lasaietan gero egur hori saldu ahal izateko. Garraiatzeko euskarria Almadiak ziren eta hori birgogoratuko da bihar esan bezala maiatzaren bihar larun batarekin. Urtero egiten da udaberrian. Data naiz eta data aldatu. 2005 urtetik interes turistikoko jaia da. Eska ibaia zeharkatzen da Burgiko erdiaroko zubiraino. Musika emanaldiak ere eskainiko dira. Besta giroa izango da bihar ere, baina Garesen 21. korrika egindako lana eskertzeko. AEK kantolatuta eguerdiko ordu 1:30 ekitaldia egingo da plazan, eskerrak emateko. Ondoren bazkari herrikoia, arratsaldeko 5:30 dantzaldia eta bukatzeko larrain dantza gaueko 9:30. Mikel Bezunarteari paso emango diogu. Ezagutzen ez baldin baduzue, gure kolaboratzailea da, Iratxe kontsumitzaileen elkartetik dator, eta gaur bi afera edo bi kontuen gainean arituko da. Ikusi ditzagun zeintzuk. Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, Mikel Bezunartea daukagu gurekin. Iratxe kontsumitzaileen elkartetik dator, beti bezala, eta gaurkoan zeri buruz arituko gara, etxe bat saltzerakoan zer hartu behar den kontutan alde batetik, eta bestetik dentistaren gana joaten garenean, eta kalteren bat dagoenean nola erreklamatu ahal dugun. Arratsaldeon eta ongi etorri. Berdin. Gaiak horiek dira. Bai, gaur ekarri dugu, Iratxe egiten duen aldizkaria, zierzo izena duena, 3 hilabetetan behin ateratzen dena, eta hortik atera ditugu bi artikulo, eta bi artikulo horien aipamena egin dugu. Bai, etxeen aferarekin hasiko gara? Bai, izan ere, noiz edo batzutan tokatzen zaigu etxea saltzea, eta etxea saltzeko jotzen dugu inmobiliaria batera, eta inmobiliariakin sortzen den harreman juridiko horrek batzutan edo arazoitu hori izaten da, eta orduan horri buruz aipamen batzuk egin ditugu. Bai,
agentzien bitartez egin daitekelako edo eta gure kabuz hasteko, ez? Bueno, Espainiako araudiak ez du behartzen agentzia baten bidez egitera, salmenta hori. Norberak ere bere kabuz ere saltzen aldu bere etxea, gertatzen dena, bueno, eta nik erran nuke gero eta gehiagotan ala egiten dela, izan ere internet laguntza handia da hortarako, denok badakigu ere guk gure iragarkiak zintzilikatzen ditugun toki horietan ere inmobiliariak ere zintzilikatzen dituztela edo portal berberak erabiltzen, beretsuak erabiltzen dituztela. Bakarra inmobiliaria baten bide saltzen baldin badu, inmobiliaria berak bertzelako zerbitzuak ere eskaintzen ditu. Hasteko beraiek erakutsiko dute etxea, erakutsiko dute klientei, eta gero bertzelako informazioak eta tramiteak edo egiten dituzte, ezta? Hori dela eta jendeak haunitzetan inmobilietara jotzen du, eta batzutan kontratu bat sinatuta, bertze batzutan sinatu gabe, baina inmobiliarien bidez saltzen dire etxeak. Eta zer da orduan kontutan hartu beharrekoa? Gauza haunitz, baina guk gaur nabarmenduko ditugu 3-4 gauza. Alde batetik presa izatea ez duela laguntzan bat ere, pisua saltzerakoan, ze horrek gauza gaizki egitera eramaten gaitu. Eta bigarren gauzarren duguna da, gauz guziekin gertatzen den bezala edo alor guzietan gertatzen den bezala, badaudela inmobiliariak lana ongi egiten dutenak eta gaizki egiten dutenak ere badaudela. Ordan kasu emateko eta gauza ongi egitea komeni dela, ezta? Lehenbiziko, nik uste dut garbi gelditu dela, guk bakarrik saltzen aldugula, baina guk bakarrik saltzen baldin badugu, pisua guk gero erakutsi behar dugula edo hainbat tramitak guk gure gain hartu beharko ditugula, ez dela? Interneten ere badaude inmobiliariak gure pisuak saltzen dituztenak, baina inmobiliari horiek gaina gutiago kobratuta egiten dute normalean. Baina hor ere guk ikusi duguna da, inmobiliari horiek batzutan komisioa kobratzen dutela, pisua saldu edo ez salduta ere kobratzen dutela. Hau da, gestuak baino lehen kobratzen dute komisio bat eta gero ez dutela bueltatzen pisua salduta ere. Hori alde batetik. Eta gero ere, komisiori kobratzen dutela gure iragarkiei publizitatea emateagatik, baina gero bertzelako gestioak ez dituztela egiten. Hau da, gaineko gestio guztiak guk bar izaten ditugula. Hori da guk ikusi duguna. Tokiko edo, gure karriketan dauden inmobiliari horiek bertzelako gestioak ere egiten dituzte. Horiekin batzutan kontratu bat egiten dugu, batzutan esklusibidade kontratu bat egiten dugu, bertze batzutan ez. Nik uste merezi duela ipatzeak esklusibidade kontratu horien inguruan zalantza hauniz badaudela, badaude sententziak erratu dutenak esklusibidade hori abusiboa dela, eta ez dagoela justifikatuta inmobiliaria batek esklusibidade kontratua firmatzea matea. Azkenean zu zara jabea. Hori da, eta orduan badaude sententzik esklusibidade kontratu horiek balio gabetzen dituztenak, ez da? Beti ere erranen dugu, eta nik uste ere kontuan hartu behar dela, sententzia berdinek edo sententzia horiek ere ontzat ematen dutela edo onartzen dutela inmobiliaria batek kobratzen alduela baldin eta pisuaren salmentan nolabait eragin baldin badute. Hau da, pisu bat salduta inmobiliariak frogatuko balu beraien laguntza ezinbertzekoa izan dela, orain inmobiliariak eskubide izan luke kobratzeko lan bat egon delako. Hori ere nik uste dut nabarmendu behar dela. Ze batzutan ere, hortik ere arazoak etortzen dire. Batzutan jendeak ni nekau saldu dut, ni zuzenean saldu dut, baina gero inmobiliariak izanen balu modua frogatzeko eroslea inmobiliarian bidez agertu dela,
edo berak ezarritako iragarki baten bidez guregana jo dula, orduan inmobiliariak guri komisio bat erreklamatzeko modua izanen luke. Bai, zerbitzua bete duela. Zerbitzu bat eman duelako, hori ere nik uste kontuan hartu behar dela. Edo zen kasutan ere, inmobiliariakin kontratu bat egiten baldin badugu, komeni da hor kontratu hortan azaltzea ongi inmobiliarian datuak, gure datuak, etxan datuak, eta baldin badago komisio bat kobratuko duna, komisioa zenbatekoa den. Aldez aurretik errenen dugu, komisioak normalen 3-4 artekoak izaten direla. Hortik gorako komisio bat errain nuke garestea dela, eta hortik berakoik ez dugu, alakoik ez ditugu ikusten, ez dira ikusten. Arazo bat baldin badago komisioakin edo jakiterakoan ere inmobiliaria batek bere lanagatik kobratzen alduen, edo ez, bertze arazo iturri bat izaten alda, pisu bat erosi aintzin firmatzen diren dokumentu horiekin. Arras, anticipo, edo reserva, aurreratutako izeneko dokumentu horiekin, ez da? Batzutan ez da garbi gelditzen, sinatzen dugun dokumentu horrek nolako balioa duen. Horan jendea batzutan, aixe firmatzen du, kontuan hartu gabe firmatzen dugun dokumentu horrek sekulako garrantzia duela. Bi aldetatik ere. Batzutan batek sinatzen du dokumentu bat, eta iruditzen zaio, dokumentu hori sinatuta gibelat egiten alduela, hau da, sinatu du dokumentu bat, batek sinatzen du dokumentu bat, reserva modukoa gero etxe bat erosteko, ziurtatzeko gero etxe berari alduko diotela, eta baino pentsatuz gero bertze etxe bat aurkitu, edo finantziazioaz badu lortzen, edo dena delakoa, gero dokumentu hori hautsi, eta diru hori galduta, gibelat edo atzera egiteko aukera izanen dula, baina beti ez da horrela gertatzen. Ze batzutan dokumentorik edo kontraturik sinatzen dugularik, kontraturik sinatuta gu obligazioa hartzen dugu etxe erosteko. Ordan, arras important da dokumentorik sinatzerakoan, dokumentuan bertan agertzea garbi, gero ze dokumentua firmatzen ari garen, ze balioa duen dokumentu horrek, eta gero ze aukera dagoen. Adibidez, ni bi epai ikarri ditut, bi epai, diferenta biek, adibide moduan, baliogarriak izaten aldirenak. Batean, batek ordaindu zuen 3.000 euro erreserba bezala, gero ikusita finantziazioa edo prestamo etzula lortuko atzera egin zuen, eta joan zelarik diru eskatzera, orduan saltzaileek errantzion, ez inmobiliaria barkatu, errantzion diru hori galduko zuela. Galduko zuela, firmatu zuen paperan agertzen zelako ez bazuen erosten diru hori saltzailean dako izanen zela. Beste kasu batean berriz, batek ordaindu zuen diru bat, seinale bezala ere bai, edo reserva bezala, baina dokumentu hortan ez zen deus aipatzen. Eta ikusita bertze, erosleak aurkitu zuen bertze etxe bat bere gustoko zena, eta orduan uste zuen honek, diru hori 2.000 euro horiek lehenago ordaindutakoak galdutuko zituela, baina ez bertzaik. Joan zelaik, inmobiliariara joan zelarik erratera, ez zuela erosiko, orduan inmobiliariak errantzion, konpromiso hartua zuela etxe erosteko. Eta saltzaileak nahi baldin bazuen behartuko zuela etxe hori erostera. Kasu hortan, erosleak adostu behar izan zuen saltzailearekin zenbat ordaindu kontratu hori hausteko,
edo konpromisoi hausteko eta saltzaileek bera etxea erostea ez behartzeko. Orduan, dokumentoa izaten alde batekoa edo bertzekoa, izaten aldire diferenteak. Guk horri erraten dugu, arras penitentziales kasu batean edo arras konfirmatorias bertzean. Arras penitentziales direlakoak izanen ziren lehenbizikoak aukera ematen dutenak diru bat galduta gibilat egiteko eta berriz bertzeak arras konfirmatoriak direlakoak izanen ziren bigarren kasukoak. Alegia, horiek firmatuta bi alderdiek obligazio hartzen dute etxe erosteko. Susto horiek ez izateko, komunitatea jakitea ze dokumento firmatu dugun. Zuzenbidean inmobiliaria da guri informazioaren eman behar diguna, sinatu baino lehen. Baina beti ez da gertatzen, edo inmobiliaria beraiek ere batzutan zalantzak izaten dituzte eta orduan ez diote klientei informazio zuzena ematen. Beti erranen dugu eta gai agitzeko agentziak informazio zuzena eman behar duela eta saltzen den etxain gainean ematen informazioa edo publizitatea zuzena izan behar duela. Hortako badugu errege dekretu bat, 1989 urtekoa, eta oroar konsumitzaileon araudi guziek. Denek bat egiten dute erraterakoan, inmobiliariak ematen duen informazioa zuzena izan behar duela. Zuzenaz bada, erosleak aukera izanen du erreklamatzeko jakina. Edo zenbait kasutan ere kontratu hausteko, baldin eta erosteko aukera hartu baldin badu okerra den informazio baten gainean. Hori dena kontuan hartuko du. Nik uste dut argi geldituz dela, izan behar zaigula bai dela. Orduan, dentisten beste kontu bat daukagu, aratzoren bat daukagunean, ze nora jokatu dezakegu? Bueno, dentistekin zoritxarrez arazok gertatzen dire. Eta gure gana etortzen da jendauniz, dentistekin arazo bat edo bertze izan duena. Arazo bertzelakoak izaten dira, arrun diferenteak, eta orduan banan aztertu behar dire. Aipatu nahi nuena da, egun badugula jurisprudentzia luze eta zabala, eta jurisprudentzia honek gauz bat defendatzen duela, edo aman komunean gauz bat baduela. Eta da, dentistek iten dituzten tratamentua uniz, estetikoa dela nagusiki. Orduan, dentistek tratamentu bat gauzatzen dutelaik, hor helburuak betetzeko obligazioa badagola. Eta hori da, gaur labur nabarmendu nahi nuena. Ez dago zabera medikura jotea eritasun bat tarteko, ze medikoan obligazio izanen da beti, itea alden guzia gu sendatzeko. Baina erran bezala, dentistan gana joten garelarik, haunitzetan joten gara, zulo bat kendu nahi dugulako, hortzak zuzendu, edo zerrak eta bertzelako arazo estetikoiek konpontzera, ez da joten gara. Eta dentista gurekin hartzen du konpromiso bat. Eta da izuzen helburu bat lortzea. Izanen da, arazo estetikoi konpontzea, ez da, bideratzea. Beti ez da lortzen, eta kontrakoa baizik, batzutan bertzelako arazoak sortzen dira. Eta hortik eta hortzen dira reklamazioak edo arazoak. Erran bezala jurisprudentzia luze eta zabala da, eta kasu horietan epaiek onartuta helburua bete behar dela, ez bada betetzen, konsumitzaileei etortzen diote erreklamazioko eskubidea,
eta kalte ordaina eskatzeko eskubidea. Nahi baldin baduzu, hiru bat epai, aipatuko dugu labur, batean, bat joan zen dentistaren gana, bi agin ateratzeko tokirik ez zuelako. Orduan, dentistak tratamentu bat inzion, agin horiei tokia egiteko. 3 urteko tratamentua eta gero, gaztea zen, 3 urteko tratamentua egin eta gero, helburua ez zen bete, aginak ez ziren atera. Gainera, gero bertzelako arazoak sortu ziren hortan, tratamentua eta gero. Kasu hortan, epaiak erabaki zuen, klienteak ordaindutakoa dentistak itzuli behar ziola, eta hori ez ezik kalte ordain bat ordaindu behar ziola eragindako kalteangatik. Bertzen sententzi bat ekarri dutenan, edo hemen aipatzen dena, hortan, erraten da, batek tratamentu bat kontratatu zuela dentistakin, baina dentistak kontuan ez zuela hartu eritasun bat zuela paziente honek, tratamentua aurrera eraman zuela kontuan hartu gabe pazientak edo klientak zuen eritasuna, eta hori dela eta helburuatzen bete. Hori kontuan ezartzeak ekarri zuen helburuaz betetzea, eta ordan epaileak kasu honetan ere errantzuen dentista gaizki jokatu zuela, eta orduan klientei itzuli behar ziola dirua, eta hori ez ezik kalte ordain bat ordaindu. Halako sententzi hauniz baditugu, eta horrek erakusten digu, batez ere, dentistan gana joaten garelarik haunitzetan bilatzen dugun tratamentuak helburu estetiko bat baduela, eta helburu hori ez betetzea, kontratu ez betetzea ekarriko lukela, eta orduan konsumitzaileak beti erreklamatzeko aukera izan lukela. Berdin duela arrazoia, guk badaukagu hor, aukera. Hori da, eta orduan erranen dugu, gero erreklamatzea beti ez dela errex suertatzen, ze batzutan hor, zer den tratamentu estetiko eta zer den eritasuna sendatzeko edo osasunan inguruko tratamentua, ezberdintzea batzutan ez da inerresa gertatzen. Hori dela eta dentistakin kontratua ongi egitea arras importantea da. Kontratuan, gu dentistakin egiten dugun kontratuan gure datuak ez ezik eta dentistan datuak ez ezik beti agertu behar du tratamentua zein den, helburua zein den, tratamentu horren helburua zein den, eta kostea edo prezio. Hori izugarri importantea da. Ze horrek, hauniz lagunduko du gero, arazo bat gertatzen baldin bada, bereizteko edo jakiteko, argitzeko nolako tratamentua zen, zertarako zen, eta jakiteko ere helburua bete den edo ez den bete. Akitzeko erranen dugu, haunitzetan dentistek tratamentua finantziatzeko aukera ematen dutela, eta bakarrik erran helburua ez bada betetzen klienteak prestamu ordaintzeko obligaziorik ez duela izanen. Ze dire kontratuak lotuta daudenak. Orduan, bi kontratu lotuta egonik, legeak aukera ematen dio kontsumitzaileari prestamu ez ordaintzeko baldin eta kontratu nagusi hortan ez betetze bat baldin badago. Hau da, kasu honetan dentistak bere helburua ez badu bete. Baina hori dena aurrera emateko, erreklamazio aurrera emateko baldin eta arazo bat gertatu baldin bada, arrazio importantea izanen da kontratua behar bezala egitea. Orduan, labur bilduz, lehendabiziko gaiari dagokionez, agentziaren bitartez saldu nahi baldin badugu gure etxea,
kontutan hartu behar dugu zenolako kontratua sinatzen ari garen, bi mota daude? Bai inmobiliariarekin nolako kontratua egiten dugun, jakiteko inmobiliaria ze obligazioa dituen, eta gero eta bertzetik, inmobiliarietan firmatzen diren kontratu horiek, erreserbak eta egiteko, bi motako direla, konfirmatorias eta penitenziarias izango litzatekena. Horrena eta zer firmatu dugun horrek bere ondorioa izanen duela. Eta orduan, arrazio importantea dela, bere istea eta jakitea nolako dokumentua, nolako kontratua firmatu dugun. Bai. Euskaraz izango litzateke zigortzaileak, penitenziarias edo konfirmatorias, ez dakit nola izango litzatekeen itzulpen teknikoa, baina... Bai, ez datzekoak ez dakit nik ez du begiratu, baina, bai. Eta bigarren gaiari edo kontuari dagokionez, orduan ongi zehaztu behar dela, zertarako joaten garen, zer den egin nahi duguna, eta eskubidea daukagula. Kontuan hartu eta dentistara joaten garelarik haunitzetan bilatzen dugun tratamentu hori, tratamentu estetiko bat dela, dentistakin egin behar dugun kontratu hortan ongi zehaztea dena, tratamentua ze helburu bilatzen duen ongi zehaztea arrazio importantea dela. Gero jakiteko gauzak ongi joan diren edo gaizki joan diren. Ze horrek gero bere ondorioa izanen duen du dira. Nik uste dut ere, kasu honetan argi gelditu dela. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun? Bueno, dire, gaiak, 11 kontsulta... Ari mutur bat dituztenak eta luze solasteko ematen dutenak, baina idei horiek garbi baldin baitugu nik uste dut, geroko, gure baliabideak izango ditugula. Mila esker Mikel gaur ere gurekin egon izanagatik. Zuei. Hurrengora arte. Saioari bukaera emateko sarreran aurreratu dugun moduan, artearen ibilbidea izango dugu. Naturart ekimenaren edo proiektuaren bigarren edizioa eskainiko dizuegu gaurkoan, Zitadelan ikusgai egongo da maiatzaren 12 arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.